politikoekiko begirunetik abiatuz, demokratikoa eta unibertsala den eskubide batekiko atxikimenduak biltzen gaitu. Erabakitzeko eskubidearekiko atxikimenduak alegia. Norberak etorkizunari begira proposa ditzazken proiektuetatik haratago, uste dugu posiblea, beharrezkoa, egokia eta zilegia dela, oinarri demokratikoa duen eskubide honen endarteratzearen eta egikaritzearen inguruko ekimen kolektiboa. Pentsaera ezberdinen arteko elkargunerako aukera eskaintzen duen eskubideaz ari baikara. Guzti honengatik, honako hau aldarrikatzen dugu. Bat, herri gisa gure etorkizun erabakitzeko eskubidea dugula. Eta bi, erabakia hartzea herritarroi dagokigula. Herritarron garaia da. Ikusten duzuen bezala, Eskoziak ekimen hau edo antzeko ekimen bat oso bideratuta daka eta Britania Handiako gobernuak onartu egin dau eta Katalunian ere hemendikan oso hurbil ere antzeko ekimen bat aurrera ematen ari dira eta ematen denez gaintzat lortuko dugu. Ez da erosi bakarrik, baizik eta erosketa honekin etxendana da konpromisoa. Hormak eta resiak ez ditugu maite, elkarrekin bizi nahi dugu soilik. Ez dugu beste inormen behar hartu nahi, etorkizun hautatu ez besterik. Hormak eta resiak ez ditugu maite, elkarrekin bizi nahi dugu soilik. Ez dugu beste inormen behar hartu nahi, etorkizun hautatu ez besterik.